nik Klaas van Gorkum holandartarrekin egiten dut normalean lan, eta zindira eramango dugun lana Volksflag da. 2021 egin genuen lan hau, eta Arkeologi Museoan Bilbon erakutsi izan genuen, Laura Diez izeneko komisario batek gonbidatuta Karkako erakusketa batera. Eta gure lan honen oinarria da René Magritte pintoreak egineko pintura bat. Kuadro honetan Magrittek egin zuena izan zen, Gernikako bonbardeaketaren erreakzio moduan abioi antzerako batzuk pintatu zituen. Eta 1957an, guk danok ezagutzen dugu Picassoren pintura, Gernikako pintura, baina egia esan beste artista askok ere momentu hori isladatu zuten, eragin handia izan zuen Europa mailan, edo mundu mailan. Orduan, erabaki dugu Gernikako bonbardeaketa edo momentu historiko hau marginetatik edo hain ezaguna ez den kuadro batetik hartzea, ez? Kuadro hau interesatzen zaigu, ze abioi horiek erakusten dute nola garapen teknologikoak ahaldu izan zuen bonbardaketa hau egitea. Eta ordundik territorio batera sartu ahal zenean, bera territorio hau zapaldu ere egin barik eta etxaia izango litzakeen aurpegiak ere ikusi ere egin gabe. Gaur egun ere segurazki aktualitatea handieko momento bada, ez? Eta hori da asko interesatzen zaiguna kuadro honetan, dala pixkatxo bat atemporala. Guk egin duguna izan da, pintura honetan agertzen direzan hegazkinetan oinarritutako objektu batzuk egin eta instalazio batean osotu. Instalazio honetan bebai sartu izan dugu bideo bat Euskal Herriko mendietako irudiekin eta banda sonora batekin. Eta banda sonora honetan hartzen dugu mendia, hartzen dugu instrumento gisa. Elkartu genuen jende talde bat, eta hor egiten dugu lista bat, zerrenda bat, Picassoren Gernikan agertzen direzen gorputz zatiekin. Talkarri zaten diogu, eta orduan da holako lista arraro bat, gehien bat euskeraz, hori da, bebai uste dut izin din, kuriosoa izan leken gauza bat, euskeraz egongo den bideo bat aurkeztea, eta, da holako eko ez zuzen bat edo, transmisio oralean gertatzen dena, bata bestiari esaten diogu zerbait, eta ez da zehaz-mehatz gertatu dena, baizik eta, igual fikzializazio bat edo gertatzen da, baina horrek ez dago esan nahi fikzioa buruan denik, gogoratzen dugu beste era batera, gertatu dena. Sindiko Bienalean parte hartzea lan honekin, guretzako oso garrantzitsua da, batetik, nazioartean, eta batez ere, Europatik kanpora erakustea olako lan bat, pauso handia dalako. Baina gainera, beraiek erabiltzen ari direzan erreferentziak beste artista garaikideekin eta oso desberdinak direzelako. Gainera, gure lana egongo da areto batean, nun jasoko duten ez bakarrik artista garaikideak, baizik eta baita folklorean eta nola Bigarren Guda Mundial inguruan baita Espainiako Gerra Zibileko memoria nola folklorizatu izan den. Orduan, zelan gertakizun historikoak baita gaur egun edo oso hain urruti dauden gertakizun historikoak nola gogoratu izan, nola sartzen diren kultura popularrean, hori da lantzen dutena. Eta guretzako hori oso interesgarria da baita lanarentzako ere. Eta, azkenean, Zabal programak, Etxeparek antolatzen duen Zabal programa honetan, hori, holako momentuak sortzen dira, zure lana, normalean lan egiten duzun ekosistematik atara eta beste jente bat ezagutu eta testeatzen dugu gure lanak zelan funtzionatzen duen igul normalean erabiltzen ditugun kodiko eta zaparte, zer gertatzen den alkarri hitz egiten ez diogunean, baizik eta baita ere kanpoan gertatzen den beste gauza batzuekin erlazionatuz.